Eskuara proiektuan urte osorako lan ildoak zehaztu ohi ditugu. Batzuk urtero errepikatzen dira, eta besteak urtearen arabera aldatu egiten dira. Garai honetan esaterako, Euskaraldia eta Euskararen ikastaroak ekarri nahi ditugu erdigunera. Halere, urte osoko ikustegia izan dezazuen, hementxe jaso ditugu 2025ko mugarri nagusiak. Baina hel diezaiegun udaberriko zereginei. Lehenengo aldiz udaberrian izango baita Euskaraldiaren 4. edizioa, maiatzaren 15-tik 25-era, 11 egunez Euskal Herri osoan. Euskararen erabilera aktibatzeko ariketa soziala da Euskaraldia, eta bi modutara eman daiteke izena. Norbanako moduan eta entitate moduan. Entitate gainera, oinarrizko lanketa edo lanketa sakona egin dezakete. Ariketa egiteko norbanakook dagoeneko ezagun ditugun rolak aukeratuko ditugu, aho bizi edo belarri prest. Baina kontuz, ez aukeratu gaitasunaren arabera, ez da hori. Hartu nahi dugun konpromisoan dago gakoa, euskara hobeto edo okerrago jakitean baino. Horrez gain, entitatean euskara ulertu eta hitz egiten ez duen kiderik badago, eta bere aldekotasuna agertu nahi badu euskaraldia bitartean, bihotz gozo rola har dezake. Zaporren diseinua guri eskatu. Oso erraza da entitate gisa izena ematea. Sartu euskaraldia.eus orrialdean eta sakatu hartu parte. Eta aukeratu entitateak. Orrialdearen behealdean sakatu berriro hartu parte. Esan bezala, entitateek bi lanketa mota egin dezakete, oinarrizkoa eta sakona. Oinarrizkoan 3 zerekin erraz izango dituzue. Lehenengoa, enpresa barruan ariketa egiten ari zaretela informatzea. Bigarrena, ariketa prestatzea. Lankideak animatu eta lagundu izena ematen, girotu, apaindu. Hirugarrena, enpresatik kanpo ere ikusgarri egitea ariketa egiten ari zaretela. Sare sozialetan komunikatu, baina pixka bat gehiagorekin lanketa sakona egingo duzue. Horretarako, 3 zeregin hori ez gain, beste ekimen bat egin beharko duzue. Hemen dituzue adibide batzuk. Argiguneak, bilerak euskaraz, horien guztien jarraibideak eta baliabideak Euskaraldiaren intranetean dauzkazue. Eta gainera, maiatzean bertan, euskararen ikastaro laburrak izango dituzue zuen trebetasunak lantzeko. Telefonoz euskaraz zelan erantzun, mezu elektronikoak zuzen idatzi eta baliabide informatikoak erabiltzen ikasi. Eta guzti hori, doan, eman izena apirilaren 8 arte. Bestalde, Euskaraldiaren intranetean dauzkazue hainbat baliabide eta tresna euskaraz gehiago eta hobeto aritzeko. Kultura agendak, online lehiaketak, ikusentzunezkoak, zabaldu eta erabili. Eta maiatzaren 25-tik aurrera, segi euskaraz gozatzen, euskaltegian, praktika jardueretan, edo enpresan euskara planak abiatu eta ziurtagiriak eskuratzeko bidea egin. Gutxirekin asko egingo dugu elkarrekin, elkar mugituz egingo dugu eta. Eskerrik asko.